batzuetan urri, bestetan ugari. Hemen, bigarren osaiaren teoria guztia duzue, bidetze honetan azalduko dugun izango da, bigarren adierazlea, maiztasun taulak. Aurretik aldagai estatistikoak aipatu genituen, orain tokatzen zaiguna, izango da aldagai estatistiko hauek maiztasun tauletan ordenatzea. Bigarren adierazlean helburua zein izango da, maiztasun absolutuen taulak eraikitzen ikastea. Egia da, bideoan maiztasun relatiboak eta maiztasun relatiboen taulak ere aipatuko ditu dela, hortaz, maiztasun relatiboen taulak eraikitzen ikasiko duzue. Guazen maiztasun tauletara. Aurretik aipatu genuen, aldagai estatistikoa zer dan. Eta baita, esan genuen, aldagai estatistikoak datuak hartzen zituela. Maiztasun taulak zertarako balio dute, aldagai estatistiko baten datuak ordenatzeko. Bai? Politxo jartzeko. Zertarako, gero, ordenatzen dugun hori aztertu egingo dugulako eta hortik ondorioak aterako ditugulako. Zelako itxura duka maiztasun taula batek hemen ikusten duzuena. Hemen errenkada desberdinak egongo dira, errenkada bakoitzean datuak eta gero zutabeak. Hemen gure aldagaia, hemen maiztasun absolutua, eta gero egia da, hemen beste bi zutabe gehituko ditugula, maiztasun relatiboen bi zutabeak, eta lortuko dugula horrelako zerbait. Maiztasun relatiboak oso garrantzitsuak dira, batez be, ondorioak ateratzeko. Hau, hirugarren osaien asko landuko dugu. Baina oso garrantzitsuak dira unekoak lortzea, balio desberdinen artean, konparaketak egiteko. Guazen maiztasun tauletara barriro. Bi motako maiztasun taulak daude, sinpleak eta taldekatuak. Sinpleak zeintzuk izango dira? Aldagai bakoitzean, kategoria bakoitzean, balio bakarra agertzen denean. Hemen 15, 16, 17, 18, balio bakarra agertzen da. Taldekatuetan, ez tarteak agertzen dire. Hemen tarte bat agertzen da, hemen baita, eta bar. Hortik askotan esaten da, maiztasun taula taldekatuak, aldagai kontideo jarraituekin erabiltzen direla. Gero egia da, kontideo diskretuak ere taldekatuetan jarri daitezkela, baina orokorrean jarraituak beti jarriko dire taldekatuetan. Guazen azaltzera zelan sortzen da maiztasun taula simple bat. Hemen gure aldagaia aukiko dugu, eta hemen maiztasun absoluta. Baina adibide bat behar dugu. Adibide hemen dugu, Urizarko osasunentzeko zenaile batek, 2011ko kainean, eguneko zenbat gaixo hartu dituen, adierazten duen, datu sorta bat dugu. Hemen, datu hauek aztertuz, badakigu, 15-tik 22 doazela. Horretik, errenkada bakoitzean, zenbaki edo balio bat jartzen dugu. 15, 16, 17, 18, eta 20. Eta maiztasun absolutuaren zutabea osatzen dugu. Zer da maiztasun absolutua? Balio hauek zenbat aldiz errepikatu diren datu sorta horretan. 15 zenbat aldiz errepikatu da? Bat, behin baino ez. Bat jarriko dugu. 16 zenbat aldiz errepikatu da? Bat, bi aldiz errepikatu da. 17, bat, bi, eta hiru, hiru. 18, bat, bi, hiru, lau, bost, eta horrela guztiak. Egia da, orokorrean datu sorta bat emotean, kolore gabe agertuko dela. Nik hemen koloreak neuk gehitu ditut. Uste dudalako asko errazten duela maiztasun absolutuaren kalkulua. Nire gomendioa koloreak erabiltzea da. Gero beste batzuk azpimarratu egingo dute hemen dagoen balioa. Beste batzuk tatzatu egingo dute, edo biribildu, beste aukera batzuk. Nire gomendio da kolorea. Kolorena oso argia baita. Maiztasun taula taldekatuetan berdin. Berdin gertatzen dena, hemen ez dagoela datu sorta. Adibide honetan ez dago datu sortarik. Baina, modu bardinean edo prozedura bardina erabiliz, kalkulatzen da maiztasun absolutua. Erlatiboaren kasuan, eunekoa danez, zatikia eratu behar dugu. Eta gero, zatikia, biderreun egin da, maiztasun relatiboa eunekotan lortuko dugu. Gogoratu maiztasun relatiboak garrantzitsuak direla, gero, konparaketak egiteko eta ondorioak ateratzeko. Maiztasun absolutua kalkulatuta,
egingo duguna da, zatiki eratu. Balio honen zatikia zelan eratzen dan? Bat, zati guztizkoa. Bat, zati, 30. Gero lau zifrara bilduko dugu, eta 200 Beste guztietan bebardin, 18ko balioa lortzeko, egingo duguna da, 5, beran maiztasun absolutua, zati guztizkoa, 5 zati 30. Lortuko dugu, 0,666, zazpi, ondo biribildu dugulako. Eta gero hemetik 200, 100. Hone guztiak gehitzean, gutxi gora bera, bat emun behar du. Eta hone guztiak gehitzean, gutxi gora bera, 100. Egia da, biribiltzean, normalean, maiztasun relatiboetan, lau zifrara biribiltzen dela. Eta, 100aren balioan, 100etara. Komanen ostean, 2 zifrara. Hau, simplearen adibidea da, baina taldekatuan, bardin. 93, honen maiztasun relatiboak oblatzeko, ingo guna da, 93 zati guztizkoa, zati 1150. Eta horrela gero, datuak. Eskerrik asko.